Haupa Joseba, Ignacio naiz, eta gaur San Prudentzio egun handi honetan hemen gaude Gasteizan, Errezala elkartian. Errezala sortu zen, guain dela 15 urte, 2006-ean, hau lehen bazan taberna bat, Bagare, izenegua, euskal girokua, eta lagun talde batek erabakizun hau erostia. Orduan, Bagara 52 baskide, eren bat emakumezkoa die, elkarte mistua da, hori oso importantia da guretzako, eta bere sortu zen euskal kultura bultzatzeko asmoz. Errezala hitzak Araban zuaitza adierazteko hitz bat da. Arabako toponimo askotan agertzen dena. Elkartia itxita dau, logikoa denez, baina gaur San Prudentzio egunean etorri gara prestatzera Arabarrok egun hontan prestatzen dugun plater bat. Kozin autokauta, nor laguntzaile, Joli, munduko txapelduna, patata txoixokin prestatzen. Bueno, gaurko platera prestatzeko zera ondorengo elikagaiak erabiliko ditugu. Barakatza, tomatia, tipula gorrille, piperbina, piperrautza, olioa, arabakoa, hautparabak olioa, perretxikuak, irugiarria, urdaiazpikoa, txoixo, pikante pixkate, grazia pixka batekin, añanako gatza eta tomatia. Eta, Ignacio, eta marraskilloa zer? Ostia, marraskilloak, eta gaina arabakoak, oiek arabako egualdekoa dira, guk hartutakoak astu, ja? Orain hasteko, urdazpikoa eta txorizoa pikatuko ditut. Eta nire bitartean, txikituko dut, marraskilloak. Ignacio, ni bukatu dut, zu zer egiten ari zara? Guain egan nire hor, ikastean nabil, ezke, zuza benetako profesionala, ni hemen ikaslea. Orain, lapiko batean, botako dut, apurtxu bat, eta txipula eta baratxuriak posatzeko. Ondo posatzeko, gatsa bota behar dut. Karakolak lehenik eta behin engainatu behar dira, hau da sekretua. Karakola sartu behar da urrotzean eta apurka-apurka epelduz. Eta ja, dana kanpon darenean, sua bizitu behar da lapatian, tapa, seko gelditzeko. Orduan gelditzen dira kanpuan, eta esko zerrezaguatek jateko. Orain olioa botako dio, eta olio hontan tipur pixkat botako dio. Belztu egiten denean, edo potzatzeko ailegatzear dagoenean, orduan eskatzen digu piperrautza. Bikitu egiten dugu pixkat, piperrautza, eta karakolei. Eta orain ja, kolpe de grazia edo esaten dena. Ene familiaren gomendioa. Guain hau guztia hartu, eta mugiztu. Ja, zera mugimendu honekin, lortuko deu, olioan frintutako piperrautz hori barruraino sartzea, karakolen barruraino. Eta horrek ikaragarrizko grazia emango dira. Tipula badago eta orain haragia botako dut. Hemendik aterako da saltsaren zaporea. Orain falta zaigu bakarri perretxikoa botatzea. Tomate bat eta kaienarekin saltsa bukatzen da. Orain Jolik prestatu duen saltza miragarri hori, botako dugu marrazkilloei, eta dena batera utziko dugu 10 minutu edo egosten bata zeinbestearen grazia batzeko. Guain ja, zerbitzatuko dugu, eta batzuek esango dute, karakolaren honena, haren salsa dela, baina nik esango duke, karakolaren honena dela, haren bueltan sortzen den salsa guztia. Festarako eta parrandarako aukera eta sortzen duen grina. Gora Prudentzio jana. Bueno, Joseba, eta ja honekin nahiko bakizu, San Prudentzio egunean alde batetik barraskiluak eta tamborrala bestetik. Eta badakizu, hemen Errezala elkartean itxoengo zaitugu, zure zai gaude, baina hori bai, hurrengo urtean izan beharko. Agur! Agur!